Kaixo, denboraldiko azken saioa dau eta ondo bukatzeko hondartzara etorri gara, izan ere hondartza denboraldia hasi berri da. Eta gaur horrelako paneletan agertzen den informazioa nondik datorren eta zer esan nahi duen azalduko dizuegu. Hondartzaz modu seguruan topera gozatzeko uda honetan. Has gaitezen! Bueno, Ander, hondartzara etorri gara urtea bukatzeko, zuk hondartzan egiten duzu lan, bai, hondartza honen ardura duzuzuk, ez da? Zer egiten duzu, zein da zure lana? Ba, bueno, ni normalean hondartz guztietan egoten naz, Bizkaiko hondartz guztietan, eta metikan pasatzen naz, sorosleak zelan egiten da bezen lana, eta dana ondo egoteko modun dagola, hori da, gehienez nire lana. Gaur eguraldiona dugu, egun aproposa hondartzara etortzeko informazioa. Panela aipatu dugu hasieran, informazioa beharrezkoa da, ez da? Hondartzaz gozatzeko eta hondartzan seguru ibiltzeko, ez da? Bai, ala da, justo badekogu hondartz guztietan panel bat, eta ikusi aldugu informazio asko, ze bandera dekogun, zerako kalitatea dagoen, eta hondartz honetan ze ordutatik dauzen sorosleak, adibidez. Nondik dator informazio hori guztia? Ba, bueno, osasun sailak adibidez markago egiten dau uraren kalitatea, beren kontrolak eta egiten dituzte astero, eta hor, batik bat, hori agertzen da, gero zelakoa dan hondartza, luzera, non dauzen adibidez komunak eta holako informazioa agertzen da. Adibidez, egunero egiten duzuen lanetako batzen da, uraren temperatura hartzea, ez da? Nola izaten da hori? Hala da, goizian sorosle bat jun egiten da, eta ugere egiten dau 25 metro inguru, eta ja termometro digital batekin sartzen dau bere besoa, eta metro terdi batera hor agertzen da. Azkenean azale badakigu, desberdina da zalean, eta hori gero megafoniatik esaten duzu. Bai, hori da. Eguerdion, uraren temperatura 17 gradu da. Giroaren temperatura 26 gradu da. Momentu honetan bandera berdea du, eta horrek bainatu daitekela adierazten du. Hurrengo itsasgora ordu bitan izango da. Eusko Jaurlaritzako ezakite aldaketa klimatikoaren ondorioz edo nire irudipena da temperatura gorantz doala, ez da? Ura geroz eta beroago dagoela. Bai, hala da. Azken urteotan nabarmentzen da, pixkat, graduren bat, ez dakit esaten zenbat gradutan igo dan, baina nabarmentzen da pixkanaka gora doala. Gorantz doala, ez da? Goizean goiz gerturatu gara Plentziako hondartzara, jende gutxi dago. Surflari batzuk eta ibiltari bakanen bat goizeko lasaitasuna aprobetxatzen ari dira. Hauxe da ere, Eusko Jaurlaritzako Osasun Publikoko teknikariek Uriker laborategietakoekin batera, Euskal Areatzak bisitatzeko aukeratzen duten eguneko unea. Hondartza denboraldiaren irekierarekin batera hasi dira lanean. Astero joaten dira sorospen zerbitzua duten hondartza guztietara, kostaldekoak izan ala barnealdekoak, Arabako urtegietara barne.
Haien lana da uraren kalitatea bainurako ona dela ziurtatzea. Ur laginak hartu eta aztertuko dituzte, bainu hartzen dutenen osasuna arriskuan jar dezaketen mikroorganismoen bila. Hay unos controles programados que se realizan todos los... Kontrol batzuk programatuta daude, eta astelenero egiten dira denboraldian zehar. Astero gutxienez lagin bat hartzen dugu. Lagin horren irakurketa egokia bada, Europako zuzentarauak ezartzen dituen mugen barruan badago, aste horretan ez dugu beste azterketarik egingo. Baina Europako zuzentarauak ezartzen dituen mugak gainditzen baditu, astean zehar gutxienez beste 2 lagin jasoko ditugu. Para ver si los resultados están conformes. Lo que vamos a hacer a continuación es seguir la norma técnica que consiste en... Arauak dioena egingo dugu jarraian. Itsasoan metro bat inguru barneratuko gara, aldakaraino gutxi gora behera, eta ondoren potea uretan sartuko dugu. Barruan zabaldu, lagina hartu eta pixka bat ustuko dugu mikrobiologia analizirako egokia izan dadin. Se encuentra en perfecto estado de análisis. Medimos 2 parámetros microbiológicos. Estos parámetros microbiológicos son 2 tipos de bacterias. 2 parametro mikrobiologiko neurtzen ditugu. 2 bakterio mota dira. Berez ez dira patogenoak, mikroorganismo adierazleak baizik. Zer esan nahi duen horrek? Erraz neurtzen direla eta gainera emaitza nahiko azkarra dela. Tenemos resultados en 24 horas. Ur lagina hartzeaz gain, itsasoko uraren temperatura neurtzen dute. Urertza ikuskatu ere egiten dute, bestelako mehatxuen bila. Marmokak eta kutsatzaileak, ala nola aparrak eta hidrokarburo edo olio orbanak. Zeran ikusten duzu gardentasuna? Ikusten garen dagoela, ezta? Bai, bai. Eta bitzak honek, bai, zu. Bai, badago espuma pizkat, baina bueno, zuria da, garbi da. Euskadiko Osasun Publikoko laborategira ekartzen dira laginak. Hemen prozesatu eta aztertu egiten dituzte. Bainu garaian, era honetako 650 analisi inguru egiten dituzte. Ura prozesatu eta laginak inkubatzen dituzte, E. coli eta enterokokus bakterioen bila. Hondakinurek eragindako kutsadura erakusten duten mikroorganismoak dira horiek. Ez direz patogenoak berez, baina oso garrantzitsuak dira gero uraren kalifikazioa sailkapena egiteko. Adierazleak presenteak baldin badauz, izan alda beste mikroorganismo patogenoak, virus edo bakterias, uretan egotea. Bakterioak detektatu alizateko oso ingurune espezifikoan hazten dira. Diluzioak laukitxoak dituzten erretilu moduko hauetan jartzen dira, eta mikroorganismo bakoitza hazteko temperatura zehaz batean jartzen dituzte. 24 ordu inguru igarota, emaitzak begi hutsez ikusten dira. Bandeja horietan hazten diren mikroorganismoak, badakigu ziur bilatzen ditugunak direla. Prozesua nahiko arin egiten da. Egun batetik bestera eduki ditugu emaitzak, sortzen dira aldaketa fisikoak, kasu honetan edo kolore aldaketa edo fluoreszentzia, eta horri esker guk egin aldugu irakurketa. E. coli bakterioa identifikatzeko erabiltzen duten erreaktiboak fluoreszentzia sortzen du laginak positibo eman duen erretiluetan. Enterokokus bakterioaren erreaktiboak berriz kolore aldaketa eragiten du. Enterokokoen kasuan, badekogu bandeja, non putzu guztiak urdina daude. Hau esan nahi dau, ur honetan ez zegoen mikroorganismorik. Garbi dago. Eta beste bandeja honetan ikusi aldugu 7 putzu kolore horia. Lagin honetan badago 75 mikroorganismo 100 mililitrotan. Mikroorganismo kasu honetan enterokoko. Beraz, kalitatea nahikoa da. Uraren kalitatea bainatzeko ona ala txarra den zehaztuko dute analisiek. Emaitza gehienetan ona izaten da, horixe da abiapuntua. Baina bainu denboraldian zehar kontrako egoerak izan daitezke.
gehienetan eurite gogorren ostean. Euri jasa handietan, euri ura eta hondakin sareetako ura nahastu egin daitezke, eta ondorioz kostaldeko ura kutsatu. Uraren kalitatea bainurako egokia ez bada, analisiak berriz egingo dira, eta beharrezkoak diren neurriak hartuko bituzte, bandera berdea hondartzetara berriro bueltatu arte. Bueno, esan dugu, bandera berdea uraren kalitatearekin lotuta dagoela, baina baita hondartzaren egoera orokorrarekin, ez da? Hori aldatu egin daiteke egunean zehar? Bai, egunean zehar aldatu egin daiteke. Segurazki gaur igual eguerdian edo bandera hori aldatuko da bez, hemen altxatzen da pizkat olatu hori jera bat. Hondartzaren egoerak berak agintzen du beraz, ez da? Zuek, nik baino hobeto irakurriko duzu, baina zuek egiten duzuena da, olatuak, korronteak, aparra irakurri, ez da? Eta arrisku horren interpretazio edo neurria hartu, ez? Arrisku horri. Bai, hori da, azkenean hondartz bakoitzak bere ezaugarriak ditu, eta badakigu normalean non dauzen korronteak, olatuak, segun eta eguna aurrera doala, alda daiteke. Adibidez, ni jakina naizera bat, baina zer ikusten duzuzuk oraintxe bertan, ez? Olatuak, non dago arriskua hemen? Bueno, justo momentu honetan, arrisku gehiena dauz hor erdian, olatu txiki bat dagoela, eta hemen badakigu arrokak eta dauzela, orduan marea bera badauz, hemen arrisku bat dau. Oso garrantzitsua da, irakurketa hori gero banderak jartzea, izan ere, hondartzaren eremu ezberdinetan jarri daitezke, edo jartzen dituzue banderak, ez da? Bai, adibidez, hondartz honetan izan leike bandera horia badago, eta olatu hori gogor badau jotzen, alde horretan bi bandera gorri jarri eta bakarrikan hor baino galarazi, ez da? Hori da. Hitz egin dezagun aholku praktikoez, ez da? Oso ezagunak dira erresaka edo txurro ere esaten zaio, ez da? Olatuek sortzen dituzten eta barrura eramatzen zaituzten korronte horiek, ez da? Hemen gertatzen dira horrelakoak? Bueno, justo hondartz honetan ez dira gertatzen, ze oso hondartz lasaia da, baina beste hondartz batzutan hemen Bizkaian baditugu eta korronte potenteak dauz. Olatu handiak indarrez hausten diren hondartzetan erresaka deituriko fenomenoak gertatzen da. Olatuak itsasertzean hautsi ondoren, urak itzulbidea bilatzen du olaturik gabeko eremuetan. Hala, korridore bat sortzen da, non ur korronteak itsaso barrura egiten duen indarrandiz. Itzulera korronte horiek abiadura handia har dezakete, segundoko 2,4 metrorainokoa. Arriskutsuak dira bainularientzat, izan ere, batek pentsa lezake olatu gutxien dagoen eremua dela lasaiena eta seguruena, baina urtero itotzen da jendea erresakari aurre egin ezinik. Esaten dugunez beti, lasaitasunez hartu, basauz bainatzen soroslak dauzen hondartz baten, ez igeri egin korrontaren kontra, lasaitasunez hartu, guztiok flota egiten dugu, sorosleak behiratu non dauzen, eta laguntza eskatu. Ari da, eta gero, geure egoera fisikoa ona badaukagu, diagonalean ugere egin aldugu. Bueno, hortxe, aholkua. Bandera berdea dago, jende daltoniko asko dago hondartzetan, alegia, jendeak kaso egiten dio banderak adierazten duenari? Normalean badauz kasuren bat, baina hori, beti Bizkaiko Foru Aldundien sorosleen oharrei, normalean kasu egiten du. Baina badago daltonikorik ere? Bai, daltonikoren bat badago. Galernak Kantauriko kostaldean bakarrik gertatzen dira. Bai. Udan hondartzako egun eder bat bapatean hondatzea ez da eguneroko kontua, baina Euskal kostaldean horretara ohituta gaude. Derrepente zerua ilundu, haizea zakartu eta temperatura kolpez jaisten da. Galerna dator. Kostaldean harrapatutako perturbazio gisa sailkatzen da, eta gertatzeko ezinbestekoa da itsasotik gertu kostari paralelo esi orografiko bat egotea.
Gurean, Kantauriar mendikatea dugu. Galerna, Abiles inguruan sortzen da. Itsasotik datorren ipar-ekialdeko haize hotz eta hezeak talka egiten du. Lurrean sortu eta mendikateak harrapatuta dagoen hego-haize beroarekin. Mendebalderantz egina ahala indarra hartzen du, eta Euskal kostaldea astindu ondoren Biarritzen indarra galtzen du. Hortaz, badakizu, hondartza egun bero batean zerua mendebaldetik iluntzen ikusten baduzu, kontuz, Galerna dator. Egun eguzkitsua, giro ona eta denbora librea. Hiru aldagai horiek elkartzen direnean, gure hondartzak jendez betetzen dira. Lehenik, nora joan nahi den erabaki behar da. Euskal kostaldeak aukera anitz eskaintzen baititu. Hondar fineko hondartzak, flixak, itsasadarrak, lurmuturrak. Orografia erabat aberatsa da, eta orduan horrek egiten du leku ezberdinetan, esposizio ezberdinak izatea. Hondartzetan daukagun sedimentu mota, izatea arroka handiak, edo izatea arroka txikitxoak, edo izatea are fina hemen bertan daukaguna bezala, zerikusia dauka erosioarekin. Itsasoaren indarraren eragina ezberdina baldin bada, edo haizearen eragina ezberdina baldin bada, topatuko ditugun sedimentuak ere ezberdinak izango dira. Ez bakarrik hori, baizik eta hori, hondartzaren norantzak ere zerikusia izango du, eta baita ere, hondartza horretan topatzen diren babes lekuak, adibidez, hondartza batzu, adibidez, bautela irla bat aurrean, ez? Edo baita ere, hondartzan bertan, dunak agertzea, ez? Dunak bada bertoko vegetazioa, naturala, eite dutena da, bertoko area bertan gelditzea. Baina Euskal kostaldeko orografia begiekin ikusten denetik haratago doa, eta itsaspean dagoen plataforma kontinentalak eragin zuzena du gertatzen diren itsas fenomenoetan. Kantauri itsasoan zehar beste leku batzuetan zabalagoa da, baina hemen oso estua. Horrek zer esan nahi du? Oso estua baldin bada, eta horren ostean, gainera baldin badaude adibidez mendiak, itsasoak eta haize masak heltzen dienean, talka egiten dute mendi horiekin. Orduan, horrek eragina dauka, bertan gertatzen diren fenomenoak batzuetan intentsitate gehiago izatea. Adibidez, hemen nabarmenak dira neguan egoten direnez, temporal potenteak olatu handiekin, itsasaldiak ere koefizientea altuagoa da, horrek esan nahi du itsasgora eta itsasberaren arteko ezberdintasuna askoz ere handiagoa dela planetako beste leku batzuetan baino. Gure kostaldeko fenomeno bereizgarria da. Itsasoak gora egiten duenean, hondartzaren zati handi bat jaten du. Eta behera egiten duenean berriz, agerian uzten du azalera handi bat. Horrela hondartza handitu eta txikitu egiten da marearen arabera. Ezaugarri horiei beste egoera batzuk gehitzen bazaizkio, hala nola hilbetea edo hilberria, marea biziak gertatzen dira. Ez dira mareak Kantauri itsasoa beste itsasoetatik bereizten duen ezaugarri bakarra. Enbatak edo galernak hondartza egun eder bat onda dezake. Oso zaila jakiten noiz suertatuko diren eta zelako intentsitatearekin. Gaur egun daukagun teknologiarekin errazagoa da, baina dena den historian zehar euskaldunok badakigu, hainbat istripu edo suertatu direla itsasoetan olako fenomenogatik baita ere bai. Olatu handiak beldurgarriak izan daitezke, baina alderdi ludikoa ere badute. Surflari amorratuen grina asetzeko modukoak dira. Horietako batzuk tartean behin agertzen dira, eta mundu osoko surfzaleek ezagutzen dituzte. Hala nola mundakako ezkerrolatua edo iparraldean sortzen den belarra. Horietan ere orografiak badu zer ikusirik. Haizearen eraginak Kantabriko itsasoan eragina handia du, badirelako baita ere masa volumen handiak, ur masa volumen handiak. Orduan, plataforma kontinentala estua denez, haizeak azkar jotzen duenez edo intentsitatez, mendiekin talka egiten duenean, eta baita ere
itsasgora dagoenean gehienetan, bai, badira, ur kantitate oso nabariak olatu handiak sortzen dituztenak. Eta horri esker, badauzkagu, Euskal Herrian hain famatuak dien eta hain politak dien olatu handiak, ez? Beraz, hondarretan zein itsasoan, Euskal Kostaldeak eskaintzen ditu aukerak hondartzez gozatzeko. Jarrai dezagun banderei buruz hizketan, ezta? Berdea, gorria, horia, baina kolore gehiagotakoak ere badituzu, ezta? Bai, hala da, badaukaguz, bata dana gorria eta urdina, hori da deportes akuatikos eta eremua markatzeko, han justo hondartxo honetan surfa eta ez da egiten, normalean, igual neguan bai, baina beste hondartxetan jartzen dugu hor eremu bat, surfa eta egiteko. Kirola egiten duten entzat, ezta? Gehiago? Gero baukagu marmoken bandera, segun eta marmokak eta agertzen badira, jartzen dugu. Eta gero horretik marmokarik dagoen? Zoindikan ez dauz marmokarik agertu hemen. Beste, bueno, ez dira marmokak, azpimarratu dezagun, karabela portugesak, ez da? Horiek ere nahiko arazo ematen dute, ez da? Bai, ala da. Denboraldian zehar. Bai, berezi behar ditugu, marmokak eta hori karabela portugaldarrak ezberdinak dira, batzuk karabelak organismo bat dira, eta marmokak beste gauza bat. Itxi behar izan duzu inoiz? Hondartxo honetan ez, baina beste hondartz batzuetan bai. Osea, arazo garrantzitsua, ez da? Bai. Marrazoak agertzen direnean megafonia irten azkar uretatik, ez. Pelikuletan bezala. Kantauri itsasoan marrazo gitxi ditugu, eta dauzen marrazoak txikiak dira, momentuz, ez dau problemarik. Ez dago aitzakearik bainua hartzeko. Ez. Hau marrazo erraldoi bat da. Iaz agertu zen Zarauzko hondartzan. Munduko bigarren marrazorik handiena da eta plaktonez elikatzen da. Marrazo espezie hau ohikoa da gure uretan, baina sakonera handian ibiltzen da eta bitxia izan zen hondartzatik hain gertu ikustea. Azkenetan zegoen antza, izan ere egun gutxira hiltzen. Gure uretatik marrazo espezie batzuk igarotzen dira, tartean marrazo erraldoia eta marrazo urdina, baina ohikoenak katuarraina eta momarra edo alitana dira. Azken horiek marrazo txikiak dira, inolaz ere ez arriskutsuak eta tamalez geroz eta gutxiago daude. Obiparoak dira eta jartzen dituzte arrautzak normalean algetan. Eta alga espezie horiek desagertzen adiri dira, orduan geroz da marrazo gutxiago ikuste ditugu hemengo kostaldean. Marrazo horiek ez ziren arriskutsuak guretzat, oso txikiak ziren, eta gainak ez ziren agresiuak, baina oso garrantzitsuak ziren katetrofikorako eta espezien kontrolarako. Urpean igeri egiteko betaurrekoak jantzi eta burua Kantauri itsasoko uretan murgiltzen badugu, zaila izango da marrazoren bat ikustea, baina 11 espezietako arrainak ikusiko bitugu igerian. Eta krustazioak, olagarroak, marmokak. Batez ere, hemen daude korkoiak portuan ikusi ditzakegu, erlak, burriotak, musarrak ere bai daude, itxaskabrak, baita krustazioetan badaude karramarro mota pila bat, itxasizarrak ere bai daude, olagarroak, zefalopo mota batzuk, txipiroiak, jibiak edo sepiak. Itsasoa biodibertsitateaz gozatzeko lekua proposa da, baina itsasoan bainatzen garenean ez dugu ahaztu behar arrotzak garela ingurune horretan, eta bertako biztanleek ez gaituztela beti begionez ikusiko. Adibidez, komeni da adibiltzea urrertzean, hondarretan ezkutatuta egoten baitira xabiroiak. Oharkabean bat zapaltzen badugu, ziztada oso mingarria da. Xabiroiak animali txikiak batzuk dira, arrainak dira, 10 edo 15 sentimetro ingurukoak, eta hondarretan bizi dira hondoratuak. Bizi dira hondarretan, eta ateratzen dute bakarrik arrantza bat, kanporaka, eta batzutan ahoa eta begiak. Orduan, hondartzara juten geanean, batez ere marea bera dagoenean, ze beraiek bizi dira normalean sakonera txikietan,
zapaltzen badegu, ziztada bat jaso dezakegu, eta hori bai arriskutsua dela. Ez osasunarentzat, baina bai mina asko egiten du, eta arazoren bat sor ditzakete bai. Uretan barneratzen garenean berriz, igurtzi erresumingarri bat jaso dezakegu. Marmokak dira. Hemengoa ohikoena da Aurelia Aurita, dela jarri marmoka. Eta, banko handietan ibiltzen da eta korrontekin mugitzen dira. Elikatzen da plaktonez eta hondartzara gerturatzen da korrontekin. Ez da oso arriskutsua guretzat, baina bai adibili behar da, azalean, batez ere azal bigunean, aurpegian edo ume txikitan bai ziztada txikiak egon daitezke. Azken urteetan ezusteko bisitari bat izan dugu gure uretan. Karabela portugesa izeneko organismoa. Hidrozo hauek urrepeletan bizi dira. Azore uharteen ingurutik eta Atlantiko golkoko korronteak ekarrita iristen dira gurera. Batzuetan sorosleek bainua galarazi behar izan dute, karabelen ziztadak bereziki toksikoak eta mingarriak direlako. Karabela portugesa berez ez da marmoka bat, da animali txikien nasketa bat. Badago animali bat dela ugalketa aparatua, beste animali bat dela ahoa eta digestio aparatua. Eta horiek batzen dira batera eta animali edo animali multzo bat egiten dute. Haien tentakuloak oso luzeak dira eta nahiz eta marmoka ikusi oso urruti, tentakuloak 20 metro inguru eduki ditzake. Orduan adibili bargia horrekin eta nahiz eta urrun ikusi, ezin gara gerturatu. Itsasoa autopista baten modukoa da. Urte sasoiaren eta uraren temperaturaren arabera, animalia migratzaile ezberdinak igarotzen dira gure uretatik, arrain espezie ezberdinei jarraika. Zetazeoak dira ohiko bisitari horietako batzuk. Udaberrian izurdeak etortzen dira, eta udan batez ere balea espezie batzuk. Azore uhartetatik eta Kanarietatik dortokak etortzen dira. Azkeneko urtetan arazo larri bat eduki dugu dordokekin, ze dordoka juvenil asko, dordoka gazte asko, etorri dira gure kostaldetara. Eta orduan gehienak zeuden gaixorik. Pneumoniakin, deshidratatuak eta beste gaixotasun batzukin. Hemen akuariumean sendatzen ditugu, beti albaitari baten laguntzakin eta instituzioen laguntzakin, eta gero dordoka prest dagonean bueltatzen dugu berri zuretara. Hortaz, bainu bat hartzera goazenean, parean animaliaren bat aurkitzen badugu, ez ukitzea onena. Lasai utzi eta gaixorik edo laguntza beharrean badago, deitu SOS deiakera. Eta noski uretan sorosleek diotenari kasu egin. Gure denboraldia hemen amaitzen da, zuena hasi berri da, esango dugu ez da. Zorte hon, denboraldi lasaia izan dezazuela, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei. Bagoatz oporretara, agur! Hemen bukatzen da Teknopolisen 27. denboraldia. Zuek ere guk bezain ongi pasatuko zenutela espero dugu. Eta bidean zerbait ikasi, zergatik ez ikasiz, disfrutatu. Hori lortu badugu gu gustura. Eta helburu horretatik hain urruti ez garela ibili erakusten dute denboraldian irabazi ditugun sariek. Eta bat baino gehiago izan dira. Zazpi, hain zuzen zazpi sari jaso ditugu aurtengo denboraldian zehar. Urrian, Mas Orange jasangarritasuneko kazetaritza saria irabazi genuen, euri urain garbia ez dela erakusteagatik. Azaroan, adimen artifizialak dituen genero alborapenak agerian uzteagatik, Kolombine saria eman ziguten. Metalak material preziatua izeneko saioak berriz, Madrilgo ingeniari industrialen elkargoaren saria irabazi zuen. Martxoan beste 3 erori ziren. Gerda Taro, kazetaritza saria, emakumeak erakartzeko zientzia aldatu saioagatik.
Transfiere saria, Urruneko kontrola saioagatik, eta Roche Institutuaren kazetaritza saria, terapien abanguardia saioarekin. Azkena, ekainean bertan jaso dugu. Fagoei buruzko saioak irabazi du Asebio saria. Uzta oparoa urtengoa dudarik gabe. Lan saridunak eta beste guztiak gure webgunean ikus ditzakezue. Baina saririk onena da, astero zuek pantailaren beste aldean zaudetela jakitea. Benetan, irailean itzuliko da Teknopolis zientzia eta teknologia gehiagorekin. Ondo pasatu da! Aio!